Kontuz ez nazazu zapaldu proiektua bi alde ditu. Alde batetik kutsadura landuko dugu eta bestalde biodibertsitatea landuko dugu. Hau guztia fokatuta dago area aztertuko dugulako. Proiektu honek bi ezaugarri nagusi ditu, batetik STEM proiektua dela eta bestetik herritarren zientzia bultzatzen duela. Hau da, herritarren parte hartze aktiboaz, ezagutza zientifikoa handitzen lagunduko da. Normalean joera da arroka handietara eta bar joatea, baina ez gara kontziente arean ere mikro direneko organismo txikiak bizi direla. Beraz, hori guztia herritarrei hurbildu nahi diogu. Proiektu hau zuzendua dago hezkuntza arautua eta hezkuntza ez arautuetako monitore eta irakasleei, eta ez arautuaren barruan zuzendu nahi izan dugu batez ere dibertsitate funtzionala lantzen dituzteneko taldeei. Proiektuak badauka beste ezaugarri garrantzitsu bat, eta ahalik eta inklusiboena egin nahi dugula. Eta horretarako hezkuntza arautuaz gain jo dugu beste kolektibo batzuetara parte har dezaten proiektu honetan. Uste dugu, bestalde, gure unibertsitatearen lerro estrategikoekin bat egiten dugula, konprometitua gaudelako, Agenda 2030, garapen iraunkorreko helburuekin konprometitua gaudelako, baina baita inklusioarekin eta gizarte ardurarekin.